Alonso teginda gaude eta bazter txiki eder honetatik adar egile bat erakutsi behar dizuet. Inoiz ikusi duzu antzekorik? Torriko. Konta jazu, Andoni, zertan harrapatu zaituten tailerrean? Begira, adar bat prestatzen. Prozesua zein da. Batera behar dugu barruko zurra, nola tratzen dugu, adarra egosten. Gutu gara bera, 50 minutan egosten da, kolpe batzuk eman egurraren kontra, eta zurra tratzen dugu. Zurra atera eta gero, ja, egiten diogu zuloa, bale? Hemen dago zuloa eginda, eta adarrarekin, eta gero ja, egin behar diogu bokilla naturala. Eta ikusi bere tailerraren ondoan dokan erakusketa zurragarria. Ikusten, 500 deiadar baino gehiago ditu honezkero, Andonik prest eta ikusgai. Pertsona izatutakoak dira, erabat, gai, abesti edo pertsona baten inguruan egindakoak. Badauzka preste esaterako Jose Angel Iribar, Itziar Ituño, Olatz Salvador edo Aurora Beltranentzako egindakoak. Pandemiaz geroztik Andonik egiten duen lanak gure interesa piztea zain, aurpegi ezagun askoren interesa ere piztu dira. Baina gainera, bere deiadarre soinuak Euskal Herriko musika ekitaldi handietan ere entzu dira. Bale, behin hemen egon da nik ere saiatu behar nuen, baina utzi da zue bigarrenean saiatzen. Bueno, badoa, baina... Bera,